Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan eskemen inguruan hitz egingo dugu, bale? Beti bezala, zalantzaren bat izan ezkero, komentarioan eta laukazu idazteko, beraz zalantzak baldin bazkozu idatzi eta noizan behin begiratzen joango naiz zalantzoiek argitu ahal izateko. Titulen ikusten dezakezun bezala, eskemak erraz eta azkar sortzen ditu, bale? Edozein gaietan. Zer da eskema bat? Informazioaren ikusizko antolaketa bat, bale? Eskema bat, testu edo gai batean informazio garrantzitsuena laburbiltzen duen irudikapen grafikoa da. Kontzeptu giltzarrien ulermena eta memorizazioa errazteko erabiltzen dena. Edo, beste modu baten esan da, ideia multzo bat, bale? Eskema bat, halaber, informazioaren pertzepzioa eta ulermena antolatu eta idatzen duen esparru mental edo kontzeptual bati dagokio. Eskema horiek mundua azkar eta eraginkortasunez interpretatzen laguntzen digute. Pixkat labur biluta azkenean informazio asko memorizatzeko garaian, nolabait informazio guztia zatikatu egiten dugu, bale? Eta labur bildu egiten dugu lehen esan bezala irudikapen grafiko bat sortuz, bale? Hau da, ideia garrantzitsuenak irudikapen grafiko moduan jartzen dira, eta horrek, gero, gauzak nolabait memorizatzen eta ulertzen errazten digute, bale? Azkenean, badakigu gero, buru bakoitzen modu batean funtzionatzen duela, eta danok ez ditugula gauzak eraberean ulertzen, baina, zentzu horretan eskema bakoitzare pertsonala da, eta norberak bere eskemak egin behar du bere behar bezala ulertzeko, bale? Zergatik eskematizatu? Ulermena hobetzen du, eta aurreztu ikasketa, denbora aurrezten du, bale? Bertan jartzen irakurriko izuet, eskema bat egitean, ikasleak testuaren edo gaiaren edukia ulertu behar du. Sintetizatu eta modu logikoan antolatu ahal izateko. Hau da, kontzeptu giltzarriak eta haien arteko relazioak ikasten laguntzen du. Bale? Eta, denbora aurrezteko atalnoetan, eskemek modu eraginkorragoan aztertzen laguntzen digute. Informazioa garrantzitsuena identifikatzen eta horretan jartzen gaituztelako. Horrek lagundu diezaguke ikaslei ikasteko denbora aurrezten. Azkenean ikastako garaian askotan gertatzen dena da informazio parrafo eta parrafo asko direla, eta eskemen bitartez parrafo guzti horietan dagoen informazio hori kontzeptualizatu egin behar daukagu. Hau da, kontzeptu garrantzitsuenak nolabait hartzen ditugu eta eskema baten barruan jartzen ditugu. Eta azkenen informazio guzti hori sintetizatu egiten dugu, laburbildu egiten dugu, eta irudikapen grafiko moduan jartzen dugu kontzeptu garrantzitsu horiek nolabait bat bestarekin lotuz, orain txikusi egun pixkat eskema grafikoa nola izango, bale? Zergatik eskematizatu, beste arrazioetako bat, berrikuspena errazten du, bale? Eskemak tresna erabilgarria dira, azterketa edo probata egin aurretik berrikusteko. Eskema errepasatzean, erraz goratu ditzakegu funtsezko kontzeptuak eta hauen edo haien arteko erlazioak, bale? Azkenean, ideia da kontzeptuen arteko erlazio horiek eskema grafiko baten bitartez oso erraz agertzen dira, eta kontzeptuetaz aparte, erlazio hauek ere argi nolabait agertzen dira, bale? Eta, ikasteko garaian asko errazten du gauza. Pentsamendu kritikoaren trebetasunak garatzen ditu, bale? Eskema bat egitean, informazioa aztertu eta modu logikoan antolatu behar dugu. Prozesu horrek pentsamendu kritikoko trebetasunak garatzen laguntzen du, bale? Azkenean, eskema batea egiteko garaian, ez da informazio guztia sartu, bale? Hau da, eskemarekin egiten duguna nolabait gauzak laburbiltzea baldin bada, ezin dugu informazio guztia hor jarri.
Oda, ideia garrantzioenekin edo kontzeptu kritiko edo garrantzitsuenekin gehatzen baldin bagara, hori egiteko lehenengo kritikoak izan bar gara irakurtzen dugun informazio horrekin, bale? Informazioa aztertu behar dugu, irakurri, modu logikoan pentsatu behar dugu, eta daukagun informazio hori aztertuta gero eta pentsatuta gero, ba, ze zati den garrantzitsuena aukeratu behar dugu, bale? Eta horrekin asmatzeko, bale? Ba, bueno, azkenean pentsamendu kritikoa lantzen dugu, bale? Azkenean dana bezala, hau ere landu egin behar da. Hasieran agian asko kostatzen baldin bazaigu, ba, praktikaren poderioz, ba, azkenean, ba, bueno, ikasi egiten dago ere, bale? Baina, lehen hasieran aipatu da bezala, ba, bueno, buru guztiak ez dute berdin funtzionatzen, bale? Ez ditugu gauzak berdin ikusten, eta nolabait, ba, hasiera batean batzuk pentsamendu kritiko hori landuago daukate, eta hasieran beraiei gutxiago kostatuko zaie pentsamendu kritikoa landuta ez daukaten pertsonei baino, bale? Baina hau ere landu egiten da. Bueno, ze tresna dauzkagu, hau eskemak egiteko, ba, bueno, gaur egun eskema aukera asko dauzkagu, bale? Beti daukagu papera tarkatza edo boligrafoa erabiltzeko aukera, bale? Hori beti hor dago, baina digitaki hitz egiten baldin badugu, ba, bueno, alde batetik onlineko aukera dauzkagu, oda interneteko konexio baten bitartez, webgune batera sartzen gara, eta webgune horrek ba, eskemak egiteko aukera ematen dugu. Beste aukera bat, ba, programen bitartez, bale? Internetek bidez, bai, deskargatu programa, baina gero programa eta deskartu eta instalatu ondoren, bai, ja, ordenagailuan erabiltzeko aukera eskaintzen dugu, interneteko beharrek gabe. Eta hirugarren aukera bat, adibidez, ba, smartphone eta tableten bitartez, bale? Ba, berdin dio Android edo iOS sistema eragaileak daukagun, azkenean bi sistematen aukerak dauzkagu, bale? Eta, ba, bueno, aplikazioen dendan sartu eta hor aukera asko izango ditugu sistema bakoitzean, bale? Beraz, zentzu horretan ez gara kezkatu behar. Bale, zalantzarik ez daukazute, beraz, aurrera jarraituko dut. Daukagun aukeretako bat, adibidez, Draw izeneko aplikazioa da, bale? Kasu honetan hori webgune bat dela esan genezake, bale? Eta, ba, bueno, odeiak gordetzako aukera ematen digu, inprimatzeko aukera ere ematen digu, eta ez da erregistrorik behar. Bale? Bueno, hemen bai webgune hau beste webgune batzutan, ba, bueno, nolabait eskaintzen duten zerbitzu hori kondizioak aldatu egiten dituzte, beraz kontu zibili behar da, bale? Hala ere, ba, eskaintzen diguten zerbitzu hauetan, ba, segurasko, gauza batzuk, erregistroa berri izango dute, eta erregistroa egiteko, ba, segurasko donazio bat edo ordaindu egin beharra daukagu, bale? Horrek hitz egin da esaten dut. Eta, ba, bueno, funtzio asko doainek izango dira, baina beste detzutan, ba, agian ez. Bale, hori kontuan izan dezagun. Bueno, eskemak azkenean nola esagatu dugu? Ba, bueno, azkenean karratuak, irukiak, borobilak, bale? Elipseak berdin dio, forma ezberdinak erabilita osatuko ditugu, bale? Eta lehen aipatu dut kontzeptu ezberdinak arteko erlazioare ikusten dela, bale? Ba, erlazioa forma ezberdinaren arteko loturarekin ikusiko dugu eta lotura horiek ba, gezien bitartez edo marren bitartez ikus genezake, bale? Hemen irudia ikus dezakezue adibide grafiko bat, bale? Ez eskema batena, baizik eta aplikazioarena, eta ezkerraldan ikusten dituzue aukera ezberdinak, bale? Forma ezberdinak, marra gezi ezberdinak, bale? Ba, bueno, hor guk aukeratuko genukez, etako zein erabiltzeko arrastatu erdiko pantailaren zona hortara, eta ba, elementuak nolabait bere ordenean bere tokian jartzen, gero bakoitzaren barruan testuak idazten,
eta horrela gure eskema grafika sortuko genuke. Vale? Hemen ere, aipatu barra dago, programa guzti hauetan gehiengoak aukera berdina dauzkate, eta formaz eta aparte, koloreak eta ere aukeran izaten ditugu. Vale? Horrek gero ere informazioa nolabait erresago ulertzen lagunduko liguke. Vale? Baina, hemen bakoitzak bere teknika edo bere sistema lortu beharra dauka. Vale? Beste aukera bat, Kogel webgune izango litzateke, hemen eskubilean ikusten zuen adibidea, kasu honetan ez ditu formak erabiltzen, bakarrik marrak erabiltzen ditu, eta marren aldeetan edo bukaeratan testuak edo irudiak jartzen ditu nolabait kontzeptuak, bale? Informazioaren kontzeptu garrantzitsuenak edo deitu nahi dezuten bezala elementu horiei, bale? Baina hori azkenean eskemaren baten funtzioa da informazio edo nolabait ikasi nahi dugun edo gorratzi nahi dugun informazio guzti horren kontzeptu garrantzitsuenak bertan aipatzea, ez parrafoak idaztea, bale? Ez daukate zergatik hitz bat izan behar, bale? Hitz bat baino gehiago osatu saldi bat ere izan daiteke, baina hori, lehen esan bezala kontzeptu garrantzitsuenak hau da, laburbildu egin behar da. Vale? Googleen kasuan, kolorez betetako eskema edarrak sortzeko eramaten du, eta bi bertsio ditu. Ordaintzeko bertsioa eta doako bertsioa. Vale? Erabiltzeko oso erraxea da, personalizatzeko ere ugari dauzka, vale? Eta 3 eskemaren muga doako bertsioa. Vale? Azkenean, sortzen ditugun eskema hauek, kasu honetan, gorde egiten dira, eta doako bertsioan 3 eskema gorde ditzazkegu, besterik ez. Vale? Gehiago nahi izan ezkero, kasu hortan, ordaintzateko toko litzaiguke. Beste aukera bat, Canva aplikazioa, bale? Canva onlineko webgune bada, aplikazioa ere badaukagu telefona eta tabletetarako, bale? Nahiko hori kartelak egiteko adibidez, edo gauza asko diseinuko munduan erabili daiteke gauza ezberdinak diseinatzeko, bale? Plantillen bitartez, elementuak nolabait collage moduan bere guk nahi duguntukoan jartzeko, bale? Azken kontzeptu berdina, baina kasu honetan eskemara zuzendua, vale? Interfaze oso intuitiboa dauka, txantiloia asko dauzka, vale? Txantiloia edo plantilla, vale? Eta bertsioko doako bertsioa dauka, ordaintzeko ere badauka, doako bertsioetan, gero gauzak gordetzeko aukeran edo horrelako kasu batzutan, eskatuko digu nolabait ordaintzeko bertsiora pasatzea, vale? Hemen lehen esan dizuet. Aplikazioek kondizioak aldatzen joaten dira, eta egun batean doakoa dena, hurrengo gunean adibidez, agian aldatu egin da, bale? Beraz, gauzabek kontuan izan. Inprimatzeko aukera ere ematen digu, bale? Eta, inprimatzeko aukeran kontu zen bar da, papera dan edo digitalki danen normalen ordaintzeko bertsiora eskatuko digu, baina, zuek aukeratu. Vale, azkenean, aukeraz berdinak ematen digun nolabait ateratzeko irudi moduan, paperan inprimatu, eta hau aplikazioenekin eta aplikazio gehienekin, vale? Azkenean danak oso antzekoak izango dira. GetMind programa, programa bat izango litzateke deskargatu eta instalatzeko, vale? Eskubialdean ikusten zuen irudipen grafiko hori, programa honekin egin dezakegun grafiko bat, eskema bat izan daiteke, bale? Kasu hau, nahiko diseinu klasikoa da, bale? Forma ezberdinak erabiliz, botoi antzeko edo karratutxo bat, erdialdean elipse antzeko edo botoi bat, eta botoi hauetako edo karratu hauetako bakoitzan testua, eta hauen bukaeran ere beste testua kontzeptu gisa, bale? Kasu honetan, kolorei ez dira garrantzia asko eman, ia dana naranja kolorean jarri du, testu guztia beltzez, eta botoien edo formen kolorea txuriz dana, hau azkenen bakoitzan gustura da, bale? Berak bakoitzak sistema topatu behar du, edo bera informazio ulertzeko biderik egokiena.
Bale, kasu honetan interfazea oso simplea da, bale? Inprimaketa konfiguratzeko aukera ere ematen digu, eta eskemak azkar egiteko aukera ematen du, bale? Bueno, azkenan danak nahiko antzekoak dira, azkenen formak arrastatzea da, eta hauet formatan testua jarri, edo besteten kanpo ere testua jarri, ez dauka. Danetan sistema praktikamente berdina da, bale? Beraz, horrekin ez zaitezte asko kezkatu. Bale, zalantzarik ez dakazute. Bale, beste aukera bat, kasu honetan LibreOffice Impress jarri dugu, baina, bueno, LibreOffice Impress azkenean PowerPointen gauza berdina da, bale? Kasu honetan, programa ez dago zuzendua hau egiteko, bale? Hau da, ez da bere funtsezko erabilpena, ez da eskemak egitea, baina egin daitezke, bale? Lehen epaitu duen bezala, azkenean formak erabiltzen ditugu, marrak jartzen ditugu, eta testuak jartzen dira, bale? Nahi izan ezkero ere, irudiak ditu daitezke, grafikoak ditu daitezke, edo horrelako goza, bale? Eskema batean ez dauka zentzu asko grafikoa sartzea, baina irudi txiki batzuk, edo horrelako gozak, agian bai, eskemar motaren arabera, bale? Edo informazio motaren arabera. LibreOffice Impress multiplataformako programa bada, oda edozein plataformatarako eskuragarri dago. Bueno, ordenagailutan, bale? Windows, Linux, Mac, bale? Kasu honetan, kazetagunetan ere honen inguruko ikastaro bat badaukagu, bale? Programa hau erabiltzen ikasteko. Baina, bueno, azkenean beste programen aukerak dauzkagu, bale? Formak erabili, marrak erabili, kolore horiek aldatu, testuak jarri, testuen kolorea aldatu daiteke, azkenean eskema da, eta edozein programakin egin barrekoa oso antzeko izango da, bale? Kasu honetan, telefonoan erabiltzeko, Mindomo aplikazioa, bueno, kasu honetan eskema hau, pixkat estiloa, pixkat berezigoa izan daitekela esan genezake, bale? Bueno, eskemak erraz eta azkar sortzeko aukera ematen digu, bale? Eta kasu honetan, eskema hau ere, interneten edo odeian gordetzen dira, bale? Irudian ikus dezakezu hauen grafikoa nolakoak izaten dira, koloretako marratxoak, testuak, kaxa urdin bat, azkenean, bueno, baina hori adibide bat besterik ez da, bale? Kasu honetan beste aplikazio bat, bale? Telefono edo tabletetarako, Nice Mind Map, bale? Edo Mind Mapping, eta eskubian ikus dezakezu honen adibide bat ere bai, bale? Bueno, plantilla edo txantiloi batzuk dauzkagu, eta gero, bueno, gu geurea sortu nahi baldin badugu, ikusten dezue eskubiko telefonoko irudi horretan ere, bueno, eskema mota ezberdinak sortzeko aukera ematen digula, bale? Koloreak aldatu itzazkegu, tekstuak, hori nahi dugun testuak jarri ezakegu, testurak aplikatu, bueno, azkenan, ia dozeinetan gauza berdinak egin daiteke, kasu batzutan, ian txantiloiak lan asko arrestan digute, eta aplikazioaren arabera, ian txantiloi gutxigo dauzkate edo daukate, bale? Baina azken egin barrekoa gauza berdina da. Zerotik hasi izan ezkero, danak oso santzekoak izango dira. Beraz, kontuan hartzekoak, bueno, oroar, eskemak egitea, azterketa teknikara eginkorra da, bai? Eta ulermena hobetzen ikasteko, denbora horrezteko, berrikuspenak errezteko, eta pentsamendu kritiko trebetasun hori nolabait lantzen laguntzen dugun tresna bat da eskema, bale? Eta lehen esan nahi dut bezala, azkenean pentsamendu kritiko hori berez jatorriz ja lantzen dutenak, hasiera batean gutxiago kostatuko zaie eskemak egitea, baina edo zer gauza bezala bizitza honetan gauzak ikasi egin daitezke, bale? Eta azkenen praktikatzea da, bale? Ikasi nahi dugun informazioaren informazioari sintetizatu egingo dugu, labur bildu eta informazioaren kontzeptu garrantzitsuenekin geratuko gara. Eta guzti hori eskema batean edo irudikapen grafiko batean jarriko dugu, bale? Eta kontzeptuen arteko loturak ere adieraziko ditugu marren bitartez.
Vale? Edozein gailutan sor ditzakegu, bai ordenagailuan, bai telefonoan, bai tablet batean, online webgune baten bitartez ere nahi badugu aukera hori badago. Vale? Eta, eskema hauek gero partekatzeko aukera izango dugu, inprimatu beharri gabe gaur egun gauza gutxi inprimatzen dira, vale? Partekatu egin daitezke, eta kasu honetan ere, partekatzeko aukera izango dugu, hauetako aukera gehienekin. Vale? Bueno, mila esker gaurkoan hitzaldi honetan gurekin egotagatik, zalantzarik ez baukazute, gaurko hemen utziko dugu, eta hurrengo hitzaldi batean ikustea espero dugu. Badakizue, astero, gai berri bat planteatzen dugula, gaurkoan eskemen inguruko hitzaldi bat izan da, hurrengoan smartphoneak pixkat erabiltzeko hitzaldi bat izango da, horren ondoren liburutegi elektronikoaren inguruko hitzaldi bat, edo liburu elektroniko inguruko hitzaldi bat, eta hile bukatzeko, informazioa gordetzeko gestio hori nola egingo genuke, vale? Informazioa nola gorde. Vale. Bueno, zalantzarik idatzi zuten, ez dut idatzi, vale. Mila esker gaurkoan hitzaldien egotagatik, eta hurrengo hitzaldi batera arte. Agur.